Kaixo denoi, plazer handia da beste behin ere zuekin guztiekin egotea, naiz eta oraingoan ere bideo bidez edo telematikoki izan. Segidan saiatuko naiz labur-labur azaltzen batetik ezker soberanismoak hurrengo urteetan duen erronka nagusia eta bestetik urte politiko honetan jorratuko ditugun lan ardatz nagusiak. Lehen puntuari helduta esan ezker soberanismoak baduela erronka nagusi bat. Eta da, 2008an ez bezala, gai izatea dagoeneko nagusitzen ari den eta areagotuz joango den ondoeza, ezinegona eta haserrea kapitalizatu eta abagune hau probestea PNV-ri, UPN-ri eta 78ko erregimenaren aldeko gainerako indarrei sentido komun de epoka delako hori lehiatu, ezker soberanismoaren egitasmoa hegemoniko bilakatu eta izaera bereko bloke historiko bat eraikitzeko. Bloke historiko bat gai izango dena gure herriaren burujabetza eskuratu edo eraikitzeko, ez? Dela estatuak behartuta Euskal Herriaren eskubide nazionalak eta beraz autodeterminazio eskubidea aitortzera, edo dela nahikoa baldintza, nahikoa indar harreman sortuta edo eraikita, bide hori alde bakarki o termino alde bakarrez egin ahal izateko. Erronka horrek gauza ezberdinak eskatzen ditu. Zehazki, 3 gauza nagusiki. Lehena da, narratiba soberanista potente bat, euskal eskala aurkeztuko duena. Une honetan, eskuartean ditugun erronka generazional eta estrategikoei erantzuteko eskala eraginkor moduan, bigarrenik eskatzen du, erronka horrek eskatzen du, ezker soberanismoaren aldetik nahikoa zehaztasun, nahikoa gauzagarritasun, nahikoa erakargarritasuna izango duten proposamenak egiteko ahalmena. Alegia, gizarte gehiengoaren lan eta bizi baldintzak hobetzera zuzenduko zaizkion proposamen konkretuak egiteko ahalmena, eta hirugarrenik, aipatu erronka horrek eskatzen du aldaketa soziala eta burujabetza uztartuko dituen herri bulkada indartsu bat. Eta beraz, ezker soberanismoa pandemiak eragindako krisi sanitario, sozial, ekonomiko horri, eta azken batean bizi dugun, zibilizazio krisi horri edo krisi horren ondorioi eman beharreko erantzunaren lehen lerroan egotea. Bigarren puntuari dagokionez, urte politiko honetako lan ardatzak. Urtero bezalaxe, 4 lan ardatz nagusi jorratuko dugu. Lehen lan ardatza, autonomiatik burujabetza. Hor, gure helburu nagusia da, edo izango da, aspaldi honetan zabalik den, nazio auziaren, burujabetzaren eta erabakitzeko eskubidearen pulso horri eustea. Nolabait pulso hori, eztabaida hori zabalik mantentzea. Eta horretarako, gure antolakundearen eta bere kidegoaren zeregin nagusia izango da, pulso horrek ezinbesteko duen bulkada herritarra edo herri bulkada sustatu, elikatu eta indartzea. Horrek eraman behar gaitu gure esku dago eta haren agenda mobilizatzailea indartzera, eraman behar gaitu Nafarroaren kasuan dagoeneko martxan diren, sortze bidean diren bi dinamika eta haien agenda mobilizatzaileak indartzera, lehen dinamika bat, izaera historizistadun dinamika bat izango da, aprobetxatu nahi duena Noaingo batailaren 500. urteurrena, Nafarroaren burujabetza aldarrikatzeko eta Nafarroako estatus politikoaren gaineko eztabaida zabaltzeko. Eta bigarren dinamika bat, edo egitasmo bat, horri lotuko zaiona, probestu asmo duena 2022. Urtean beteko den, amejoramenduaren 40. urteurren hori, zuzenean ja Nafarroaren erabakitzeko eskubidearen, burujabetzaren eta azken batean estatus politikoaren gaineko nolabait eztabaida zabaltzeko. Esan bezala, horiek eta haien agenda mobilizatzaileak ere indartu beharko ditugu. Eta azkenik, Ipar Euskal Herriaren kasuan gure zeregina izango da, bateraren berraktibatzea, nolabait sustatu eta elikatzea, eta hortik aurrera bere agenda mobilizatzailea ere indartzea. Bigarren lan ardatza, Euskal Herrigintza esaten dugun hori. Hor,
biltzen ditugu, aurten beste behin ere bildu ditugu, Euskal Herriaren burujabetza materialaren eraikuntzari lotutako zereginak. Bestela esan da, herria edo nazioa egitearekin zerikusia duten zereginak. Bada, hemen bi helburu eta bi zeregin nagusi daukagu. Lehen helburua, arestian aipatu ondoez, ezin egon, haserre hori ez, aktibatu, nolabait kanalizatu, mobilizatu eta kapitalizatzea, ez? Egoera hontan badira gai batzuk, ez? Potentzial berezi bat, aukera bereziak eskainiko dituztenak gizartea bereziki antolatu gabeko, ez? Gizarte sektoreak aktibatu eta mobilizatzeko. Gai horiek dira, zaintzaren krisiarena, hezkuntzarena, osasungintzarena eta zalantzari gabe lanarena, enpleguarena, langabeziarena, prekaritatearena. Esan bezala, gure zeregin nagusia edo lehentasuna behar du hoietan, sortuko diren, piztuko diren, dagoeneko pizten ari diren borrokak nolabait indartu, elikatu eta sustatzea. Eta gure zeregina izango da, hoietan guztietan, gutxi asko, 2008ko krisiaren ostean, Espainiar estatuan sortutako maren moduko dinamika edo erantzun zabal eta transversalak sustatzea. Hori batetik, eta bestetik, bigarren zeregin nagusia, prozesu herrigileak. Joan den ikasturtean, burutu genuen hausnarketa bat, bai EH Bildun, bai Sortun, nolabait udalgintza, herrigilea esaten diogun horren inguruan, eta azken batean horiek, nolabait edo prozesu herrigileen inguruan. Bada, aurten urrats bat egin nahi dugu norabide horretan, edo jauzi bat eman nahi dugu, eta besteak beste gure kidegoa formatuko dugu gisa horretako prozesuek, herriz herri jorratu, indartu nahi ditugun horiek eskatzen duten esku hartzearen inguruan. Hirugarren lan ardatza. Hor, bi lehentasun, bi zeregin. Batetik, presoena, eta zentzu horretan, aspaldi honetan bezala, oraindik ere indarrean dagoen, salbuespen egoera hori behin betiko bertan bera gera dadin lortzea, eta horretarako zeregin nagusia, sare eta sareren dinamika indartzea. Eta bigarren zeregin, lehentasun edo zeregina. Gure memoriaren, nolabait aldarrikapena, errelatoaren bataila, batzuk errelatoaren bataila esaten duten horri begira, nolabait gure tresneria puntuan jartzea. Gauza jakina da, bakarren batzuen asmoa dela eta horretan dihar dutela, indara handiz gainera, errelato bat eta bakarra, beren errelatoa nolabait ezartzea, inposatzea herri honi, eta ezker abertzalearen, gure mugimenduaren nolabait memoria, errelatoa deusestea. Bada, esandakoa, batetik, bitarteko berriak sortu behar ditugu azken batean bataila horretarako, eta zentzu horretan zehazki aurten urratxe batzuk emango ditugu, nola izango den gure memoriaren aldarrikapena egin ahal izatea ahalbidetuko duen edo ahalbidetuko lukeen herri dinamika bat martxan jartzea. Eta laugarren lan ardatza eta azkena, ezkerreko independentismoarena. Hor, bai aurten eta bai hurrengo urtean, badugu zeregin nagusi bat. Azken batean, aurten ospatuko delako EH Bilduren kongresua, eta datorren urtean sorturena, atzeratu behar izan duguna. Gure lehentasuna eta zeregin nagusia izango da, ezkerreko soberanismoa indartzea. Kongresu horiek baliatzea, batetik, zogardian, plantan jarritako, martxan jarritako, eskema organizatiboa konsolidatu, eta bestetik, urrengo hamarkadan urrats edo jauzi handiak egin ahal izateko moduan, egongo den hori ezker soberanismo bat nolabait gorpuzteko. Zehazki, EH Bilduren kongresuari begira, gure zeregina izango da, kongresuari begira egin beharko den lanaren aitzakiaz edo lan horren karietara, EH Bildu herrietan antolatzea. Eta sortuko kongresua ari garela, naiz eta esan bezala kongresua datorren urtean ospatuko den azkenean, aurten izan badira zeregin batzuk, prestaketari loturikoak, zeregin horietan buru belarri murgiltzea dagokigu. Azkenik, Ipar Euskal Herriaren kasuan, helburua berdin Euskal Herria bai indartzea.
Eta horretarako beste zer baino lehen urte politiko honetan mugimendu abertzalearen baitan egin behar den edo egin nahi den eztabaida estrategiko horretan parte hartzea, eztabaida estrategiko hori elikatzea. Azken batean mugimendu abertzaleak Ipar Euskal Herrian egin behar du azken 60 urtetako bilana eta adostu behar du, nolabait esateko, aurrera begirako estrategia bat, egitasmo bat, baldin eta orain arte sortutako baldintzak probestuko ditugun gure helburuen bidean jauzi berriak egiteko. Onarte, nire azalpena, espero dut, baliagarri gertatuko zaizuela. Edo nola ere, animo eta segi lanean.